A ber, amaikagarren ariketa honetan, emoten dizkigute profesio aritmetiko baten bi gai, ez lehenengoa, oin artean, eta kalkulatu behar ditugu. Bai diferentzia eta bai lehenengo gaia. Bale? Bueno, hemen emoten da laguntza txikitsu bat, eta da, bigarren gaitik zazpigarrena ailegatzeko, ba, bigarren gari, bost aldiz batu behar digute. Beti zazpiken bi hemen. Hemen izango zen laugarrena, laugarrena di zazpigarrena, zazpiken lau, hiru aldiz de, batu beharko benuke. Bueno, ba, hori aplikatuz, ikusiko du. Bigarrenetik zazpigarrenera, zenbat saltu moten ditugu? Ba, zazpiken bi, bost, bai? Orduan, azazpi da, abi gehi bost aldiz, bost bider de. Bale? Zazpigarren gaia eta bigarren gaia ezaguna direnez, baldu ipini. Minus ama zazpi, dala. Ama sortziri gehitu bost de. Beraz, bost dezima zeango da? Hemen igual, pentsatu gozari leku salatu dotela. Bost de aldu itxi, eskumaldean, eta ama sortzi hau, zubizatun zuen, bestaldera pasa. Vale? Eta garatuko zen, minus ama zazpi, ken ama sortzi. Oda, minus hogeta ama bost. Berdin dio zelan kokatzen dugun. Vale? Bost de, zueko hain arte egin duzuen moduan ziurazki, minus ama zazpi, ken ama sortzi, berdin bost de. Pero, hau, egia bada, bost de ere, berdin hauze da. Hemen daukaguna, bale? Beraz, bost de minus hogeta ama bost bada, de izango da minus hogeta ama bost, zati bost, hau da, minus zazpi. Horren, de ezagutzen badugu, jakinda, bigarren gaia ama sortzi dala, eta de minus zazpi, ba, bigarren gaia lortu dugu, lehenengo gaiari, gehituta, minus zazpi. Bai? Orduan, lehenengo gaia, izango da, hogeta bost, hau da, hamazortzi gehi zazpi. Bale? Bai? Hamengo gaia, hamazortzi bada, eta hemen, ken zazpi egin badugu, hamengoa, hogeta bost izan behar da. Bale? Bueno. Urrengo horiketan, behatalean, alau amabost eta amabi hogeta meretzi. Zeran kalkulatzen dugu de? Aurreko bideo batean behi ipini dut, zango zala. Amabi ken alau, eta logaratik amabi garrana zen bat salto? Ba, amabi ken lau. Urren boten dago. Hogeta meretzi ken amabost, zati sortzi. Vale? Oda, hogeta lau zati sortzi. Oda, iru. De, iru da. Tarun, laugarrenera ailegatzeko lehenengoari gehitu diogunez iru bider de, ba, amabost da abat gehi iru bider iru, gehi bederatzi. Orun, horre zen edo, abat izango dela, amabostetik kendu behatzi. Oda, zei.